Iñaki jauna, zer moduz? Oso ondo, hemen txelan dalan. Erakutsiko aldiak nola egiten duzu lana? Bai, Gu sartuko sentira da. aurrera. Haupa, hau alda ire sozioa. Bai, Xabat. Xabat, Atxaldeon, bueno. hola ingo dit. Hola. Tope lanean. Noiz hasi zineten kroketak egiten? Hasi Segia. ginen lehenengo destrangis, mundu guztia azten da metela. Bai. Etxean edo Etxe egiten? batian hasi ginen etxean egiten pixkat. Bai. Eta inguruko jendea probatzen ematen, eta ikusi genuen jendea asko gustatzen zaiela. Orduan ja horra bat hartu genuen, eta ja serio jarri ginen. Kroketxea ziginan maiatzean. Ja pasada. Ah, maiatzan? Bai, maiatzean. Eta zergatik kroketak? Edo zein jaten duen gauza bada, toki guztietan dago, taberna merkeen ez ditikan. Hori egia da. Garestina, kroketa daude, etxe guztietan kroketa daude, eta azkenian da gauza bat, gero eta jende gutxi jokituna, zelengo amonaia ez diagatzen. Zenbat mota diferentek dituzue kroketak? Ba, amabo, haintxe bertan amabos. Amabos! Bai, baina jutege aldatzen, Bai. Garaiakin, Zenbat egiten dituzu egunean? Bi honartzen hemen, jita, tita. Honetan egon ginean tope egunean, ite 1000 eta piko, 2000. 1000 eta piko, 2000 Bai. kroketa. Bai. Erakutsiko aldia zen nola egiten den kroketa bat, baina ber. Hartuela, Horrela, barkatu, horrela. Kendu sobra, Bai, horrela. bola batin, gero ja eskua beraka jarri, eta ja kroketa formaban. Horrela. Bai, Beste aldeaka. eskua Horrela. Bai, hau salduko deu, a mitad de precio, eta ez da. Aizue, niri orain gustatuko litzaidake kanpora ateatzea eta kroketa hauek ez dakit banatzea, probatzea. Perfecto. Ingo ditu. Zuek nahi dezutena jarri. Gozen mazu kaldera? Vale, perfecto. Venga, bagozen. Hemen txesu kalderra, olioia prest. Frijitzeko garaian ze trukok edo, zer egin behar, bero atera, ozer? Bai, guretzat garrantzitsua lehenengo kroketa deskongelatuta egotea. Hori? Beti. Vale. Deskongelatuta hundia alako. Vale. Eta gero, olio desente, Bai? eta kroketa olio berotan sartu. Eta gero ja- Olio kroketa guzia tapatu behar du, ez Bai. Amigo. Eta horrela ez diozu buelta eman behar, zartagian, eta... Batzutan zurkerin ibiltzen geha, Bai, eta bai, ibiltzen geha olio gutxokin eta buelta ematen. Nio jokerroa, zati gero olio gehiago txupatzeu kroketak. Zati, hola sartze balin batzu olio askokin, jagiteuko berretura kanpotik eta gutxigo txupatzeu. Ahí ba. Gauzaia, Xabat begirazak. Buah. Cuidao, lan egin behar dela. Bueno, ongi segi, hau Eskerrik asko. badina, aio! Agur! Gora kroketxea, venga! Eta gure kroketxeak lortu du nire kalitatezko seilua. Egunon, kuadrilla. Zer moduzate, hemen liburutegian, ikasten, eta aprobatzen nahi zarete, bai? Baingoz bai, poliki. Gustoko kalditu kroketa? Bai. Etxeten egiten alditukik? Ni ez, baina amak bai. Amak bai. Nalditu ze kroketa batzu probatu? Xeriko naiz, bai? Begira zer nola koste zaidan xeritzera. Etxare egiten aldituzu? Ez, bueno, amonak batzutan. Amonak batzutan. Begira, lauak diferentak dira, bat probatu, hartu zu nahizuna. A ber, zerrena den. Jan lasai. Kroketxeko kroketa! Batzuk hartzen dute kafesneak kon croissant, zuek kroketakin. Ze platano jaten ari zarete eta plato baino indarra gehiago daka kroketa batek. Ea gustatzen zaizun, oso onak dira. Hau zerrena dek? Kostakite. Ea asmatzen duzun ze kroketa den, jan, poliki, oso goxua da, kuidau. Probatu lasai. Bai. Ui, aurpegi arraro jarri duzu, eta ea asmatzen duzun ze zaporea dakan. Hau, jamoiana. Alaxe duk, oso ongi. Ui, ze aurpegi arraro jarri duzun. Gazta. Nire... Jamon. Jamon. Batitxikoak. Bueno, ontxoana. Gazta. Gazta. Alaxe da urdai azpikona, goxu aldao. Bai. Barazkiak. Espinaka, cuidao. Gazta urdina da. Oso ongi, zera ingo gazta urdina. Gustatzen zaizu? Claro, baiet. Ontxoak oso ongi. Adiós, guapísimas. Aio, Gerarte. Aio.